Nintzatetik, nintzatetik. Abatxo, horretik nintzenean, neo nintzen. Eta gorkutxa, nintzen zen, betikoa. Baina gaur esnatzean, konturatu naiz ez nintzen ari. Nire gorkutxa, nire sentimendua ez dira nire. Beste horretik erak diren esango nuka. Baina ez nago seguru. Ez nago seguru nire unilaxien adaz. Agian, beti zan ez horrelakoa. Egia ez dutuko dut. Nire buruari galtutuko diot, nire bakarrik dakidan galtzera. Baina ikusten dut horrek ez daukar esitzuri. Gure ez dut ondoren txugu, nik bakarrik dakidan galdera bat. Beste ibili bat, behar dut bilatu behar. Nire esera, ala ez, jakiteko. Agian, espiritu bat dutuko banu, ikusiko nuk. Beraz, bilazten naiz. Baina ez dut bilatzen nabarkitzen dutan. Agian, hortik altxatzen hartuko banu, zerbait ikusiko nuk. Izan ere, altxatzen ikusten dudan gozo bakarra, izugar eskortu eran dagoela da. Ondoren, mugitzea pentsatzen dut. Baina erortzen dudan gozo bakarra, nire azpian dago ondorea mugitzea. Ez dakit nori, baina onbat mugitzea nire dudanean, dorrea horre mugitzen denez, horrik azten naiz. Baina bat batean, zerbait betik azte batzen da, eta dorrea rosten da. Zorionez, nire izan da esnatu naiz. Neurakak, idea, beraria, gustara... Zaitzetik ototimo bat ateratzen zen garrotzean, iratza garrotzen zen. Eta ontoak azkitatzean, handietago inakatzen ikusten zituen alde, baiei bebira beratzen zen iratzen. Zaitzen eta babesten. Ulertaitz zaman, lotura berezi batean lotzen zuen, iratzoa zaitzarekin. Horri ezker, oztoei, naturaren miradearen izbidura zuiratzen ziren. Eta oztoak erabat osatzen zirenean, Aitaren amurazunarekin eta maren maikatzenekin agurtzen zituen. Airetan dinta magikoz itzoteretxo eta inspiratzaileak iratziz. Muzu bat ez dutzen. Ondoren askatasuna ematen ziren. Ostezozto, mila horriko liburu bat irazten bugatu zuen mudaberriko azken egunen. Eta itzo fruitu ugariren euskarri izan ziren. Zabalgozuak, mintzat lehorrak, emara horatzen, unerkiko zirabe eta nanek garrantzitzuena egiten zuten. Eta erara zen, bai eta dauzkena epele. Eta iratzak ikusi zuen gauza guztiak amaierara jo hori dutena, ezin beste. Suspertzen ikusi zituen bezala, bana-bana, erotzen erortzen eta jauzten ikusi zituen berreztoa, bizitzaino. Markoz-marko gozun duzu. Apurtuta ikusi zuen bere bizitzaren historia, zati batzuk lurrean eta beste batzuk aizeak eraman. Mundua tinta magikoz guztitu. Ezagutzen nindu erabaten zuen. Tren gertu mila sartzen dintzen bakoitzean, han zegoen. Eta berrigan besterik ez dienduen egiten, inolako disimulurik gabe. Beste honbait izango balitz, deseroso sentiaraziko nizuke, baina benak ez. Harin hori gara zehotze desberdina zuen, gozuma, berezia, divertigarria, biurria. Gure berriarak, gure berriarak egunero gurutzen ziren, baina ez ginen bat besteari ez ere esatera usatzen. Egunero tren geltokian berarekin gurutzea espero duen, eta gutxienez, haren berriara bat lortu. Ezagutzen dituen amaten zuen, eta agian, alatzen. Zatitatazunak dira eta margolaren barruan ditutako goba. Irakazia dut egin. Zaten egin.